Bost eguneko greba abiatu berri dute, Orozkoko Ibarra auzoko Mercedariaz lantokian, eta gaur zuzenean bertatik egingo dugu elkarrizketa, langileen borroka eta eskakizunak ezagutzeko. Zentzu horretan hemen daukagu gurekin Olaia, bertako langilea, Olaia Hernandariz askoaga, baina zer baino lehen horrela labur aieraldeak ezagutzeko. Zer da, Mercedariaz, zertan egiten duzu lan, zenbat langile zaudete? Mercedariazen zaintzen ditugu aniztasun funtzionala duten emakumeak. 80 emakume ditugu eta gutxi gora bera 45 langile gara. Gutxi gora bera. Eta hori. Gaur abiatu duzue greba, mobilizazioak lehenago ere egin izan dituzue. Aipatu duzu, 45 langile zaudetela, baina emakumezkoak nagusi, ezta? Bai, daukagu mantenimentuan daukagu bat, eta gero ustut 2 mutil daudela lanean. Guztiak emakumeak. Lan baldintzak eta lan hitzarmena dira borroko gai edo gatazka gai, zentzu horretan zein da Mercedariaz enpresa edo zerbitzuko egoera, zeintzu dira lan baldintzak eta zelako bilakaera izan dute edo zer da eskatzen edo bilatzen duzuena? Bai, 2010an enpresa itun bat sinatu genuen Mercedariazekin, 1648 ordu eta urteko IPC-aren igoera. Eta enpresa honek egin diguna da, laneko orduak igo dizkigute eta IPC-aren igoera kendu digute. Osea, hitzarmenak kendu egin digute. Orduan uneotan esan daiteke hitzarmenik gabe zaudetela lanean. Hori da, eta hori da eskatzen gaudena. Duela 11 urteko hitzarmen horretatik ze baldintza nahi dituzue aldatzea edo zeintzuk dira zuentzako lan hitzarmenak jaso behar dituen adierazleak? 1648 ordu lan egitea eta urteko IPC-a igotzea, ez dugu ezer gehiago eskatzen, bakarrik eskatzen dugu kendu digutena. Zentzu horretan greba abiatu duzue, gaur, ezta? Zelbururekin edo zer da horren bitartez nahi duzuena lortu? Jendeak ezagutzea zein den gure egoera, enpresak entzutea eta ia kasu egiten digun, ze haien partetik ez dugu ikusi, ez dakizelan esan, negoziatzeko borondaterik, eta aurten egutegi bat inposatu digute, eta hori da. Nahi dugu lehen geneukana. 1648 orduak eta IPC-aren igoera, ez dugu nahi ez gehiago. Zentzu horretan aipatu duzu, 45 langile zaudetela gaur egun, grebara jo duzuenak zenbat zarete? Gutxi. Guk nahi genituzkeanak, baina askoz gutxiago. Uste dugu garrantzitsua dela langile guztiak parte hartzea, baina ez dakit beldurragatik edo ez dakit guzergatik, baina guk nahi dituguna baino gutxiago daude, baina dena emateko prest gaude, así que... Eta zentzu horretan gaur da lehenbiziko greba eguna, beste 4 egun etorriko dira horren ondoren, zelako inpaktua aurre ikusi duzu zerbitzuan edo zerbitzu minimoak badaude edo funtzionamenduan nola eragingo dueten aldi honek? Zerbitzu minimoak 100 jarri dizkigute, sukaldean izan ezik, sukaldean 150 eman digute eta garbiketan 180 uste dut, ez nago ziur, baina hori da ez digutela greba egiten utzi. Lanean egon behar gara, lanetik kanpo egin behar ditugu mobilizazioak, eta ez daukagu aukera handirik. Lan hitzarmena negoziatzea da helburu edo zedea, zentzu horretan zelako jarrera topatu duzu zuzendaritzaren partetik? Aliadozen partetik, pare bat aldiz edo 3 elkartu gara, eta haien partetik ez dago... ez dute zer egiten, aurten inposatu egin digute hautegia, eta ez dugu ikusten ezer gehiagorik egingo dutenik. Ez dugu ikusten aukerarik ezer gehiago egingo dutenik, orduan horregaitik aukeratu dugu, grebara joatea. Eta langileen aldetik zer nolako giroa dago? Nahiko haserre gaude, Mercedariazek onartu egin dutelako hitzarmen hau kentzea, eta Miren Kortxon zuzendariak be ez digu laguntzen, ez digu bere laguntza ematen, eta bera ere langile bat da. Orduan haserre gaude.
hainbatetan azaldu duzu, Bizkaiko Foru Aldundiak ere baduela bere erantzunkizuna, edo, bueno, ardura gatazka, edo gora guzti honetan, zer dela eta? Bai, Mercedariasek hitzarmena dauka sinatu bata Bizkaiko, ateratzen. Bizkaiko Aldundiarekin hitzarmena sinatuta dauka, eta Bizkaiko Aldundiak dirua ematen dio zentru honi. Orduan diru publikoa da. Ez digute gure dirua eman nahi, eta diru publikoa jasotzen ari dira. Orduan, arazoa bai dago Foru Aldundian, ezta? Dirua ematen baduena, eta ez bada, ez dakizelan, esan. Ez badu begiratzen hon ematen duen dirua eta zer egiten den diru horrekin, gainera hitzarmen horretan agertzen da, nola daukagun paktu bat, Mercedariasekin, eta paktu hori kendu egin digute. Paktu ezaren ondorio da gaur egungo egoera, Orozkon gaude, Ibarra auzoan, zuen lantokian, baina udalerrian ere bai, badira beste enpresa batzuk greban, Artiatz kasu, zentzu hortan zer nolako harremana edo babesa garatu izan da? Haiei ere borrokan laguntzen ari gara, mobilizazioetan izan dugunean beraiekin egon gara, mobilizazioaren bat beraiekin ere egin genuen aspaldian Orozkon, eta greba egun hauetan, gure grebaetan parte hartzea be espero dugu. Denok elkarrekin borroka egiteko gure eskubideen alde. Horrez gain, gaur da lehenbiziko greba eguna, 5 iragarri dituzue, baina zeintzuk dira datozen egunetan gauzatzeko dituzuen asmoa? Gaur da lehenengoa, gero otsailean daukagu otsaiak batean, 4an, 9an eta 11an. Eta gure ideia da mobilizazioak egitea, kotxe karabanak, Bilbora joatera Foru Aldundira, Orozkon, Ibarra, Laudion, aldugun leku guztietan. Osea, jendeak entera da egin zer gertatzen ari den, diru publikoarekin gainera. Hortze aldarriak eta ibilbidea laburrean bertako langileen eskutik, ez dakit zein mezu nahiko zenuke den zabaldu alde batetik aieraldearrei begira, herritarrei begira, eta gero gatazka honetan erantzunkizuna edo ardura duten bestelako zuzendaritza edo agentei begira, ez? Izan Mercedariaseko arduradunak edo zuzendaritzako kideak edo eta Bizkaiko Foru Aldundiak. Bizilagunentzako, lehenbizi, Orozko zein aiaraldearrentzako, zein da? Zuen lantokitik edo grebalarien aldetik zabaldu nahi zuen mezu hori? Haien laguntza ez da, edo apoioa edo ez dakizelan esan, gurekin egotea eta Artiatzekin egotea, eta azkenean lan baldintzak hobetu behar ditugula. Eta ikusten ari gara txarrera orduan doazela. Orduan hori da nahi ez duguna. Eta denok elkarrekin borroka egitea. Hori ez gertatzeko. Zuzendaritzari begira, zer da nahi duzuena, nabarmendu? Nabarmendu, itzultzeak kendu digutena. Osea, gure eskubideak dira eta kendu dizkigute. Hori da nahi duguna, ez dugu ezer gehiago eskatzen. Eta Bizkaiko Foru Aldundiarekiko baduzue bestelako... Bai, begiratzea non uzten duen dirua eta zer egiten den diru horrekin, ez? Azkenean hemen pertsonak daude eta pertsonak zaintzen gaude, ez da Tubacez bezala, daude pertsonak eta pertsona horiek ez dakit. Bizi egoera bat ona izan behar dute, ondo zain behar, eta horretarako gu bai zaindu behar gaituzte. Askotan aipatu izan da ez, zaintzaren beharra, zaintzare zerbitzuak ere bai aitortu eta lan baldintzak hobetzeko beharra, baina instituzio publikoetatik jarrera horiek azalaratzeaz gain politiketan edo baliabide ekonomikoetan, diru laguntzetan eta diru sarreretan, ez da akaso harreman berdina ikusten ez da? Nik ikusten dute dirua ematen dutela eta ez dutela begiratzen nora doan dirua, zer egiten den diru horrekin, ia pertsonak ondo dauden, arreta ona daukaten, ez dut ulertzen, nola gerta daiteken hori. Eta zaintzaren sektorea benetako enplegu duina bilakatzeko zeurratz eman beharko liratezkela uste duzu? Borrokatu, grebak egin eta denak mundu guztia jakin dezan zer gertatzen ari den sektore honetan. Hortze Olai Armendariz asko daga, Orozkoko Ibarra zentroko Mercedariaz
lantokiko langilearen hitzak, bertatik bertara zuzenean ezagutu dugu, lan gatazka honen berri, eta baita lan eskubideen alde abiatuten dinamika kasu honetan, gaur dute lehenbiziko greba eguna, eta aurreratu duenez, otsailean zer beste 4 greba egun ere izango dira, eta honen bestez, bestelako galderarik pantailaz bestalde ezagutenek ez baldin baduzue, amaiera emango diogu gaurko zuzeneko eta elkarrizketa honi. Eskerrik asko. Zuri, mila esker. Hurrengora arte. Aupa, eta animo.